Arrivederci! Iepa! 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 Pots, urduritasuna. Nire lehen bezeroa. Ikus dezagun zer eskatu duen. Ea bai. Begira, hemen dago. Bai. Gaztelugatxe ikustea. Zugarra murdiko kobetara joatea. Izurdeak ikusteko itsasontzi bidaia bat. 3 errege maila helikopteroz zeharkatzea. Irrintziak egiten ikastea. Hori nahiko erreza da? Barkatu ez dut amaitu, Irrintziak egiten ikastea irrintzi lehiaketa irabazteko. Lotz, oso eskaera bereziak dira hauek. Ziur, hauek betetzeko gaizarela? Pots, bai. Hau oso garrantzitsua da niretzako. Nire lehenengo bezeroa da eta osabalik utzi behar dut. Edo zer egingo dut ondo ateratzeko. Ados. Ea ba. Ai, begira, haize maile bat ere eskatzen du beroari aurre egiteko. Bueno, goko hori egin dezakego. Ai, primeran! Baina azkar, ez daukagu denborari galtzeko. Az gaitezen! Lehenengo paperarekin hasiko gara? Bai! Papera koloretakoak! Eskulan hau egiteko, koloretako papera, guraizeak, itxasgarria, errotuladore beltz bat, egurrezko makilatxoak, erregela eta arkatza beharko ditugu. Lotz! Orain hau estutu egin behar dugu, hau oso handia delako. Estutu! Lehenik paper gorria moztu beharko dugu. 15×50 zentimetro izan arte. Ondoren, beste paperekin 30 zentimetroko luzerako zati finek moztuko ditugu. Behin hauek izan da, paper gorriaren 2 ertzetan itxatxiko ditugu. Lehenik berdea eta ondoren zuria. Wow, ze polita! Lotz! Honek zerbait erantza dauka, ez da? Bai, angurritxo bat dirudi. Nan. Baina izu, azitxoak falta zaizkio. Ai, egia da. Asiak egingo dizkiogu. Urrengo pausua, errotuladore beltzarekin hasi pila bat margotzea izango da. Hau amaitzean, papera tolestuko dugu, lehenik alde batera eta ondoren bestera. Begira! Txiri. Azkenik, 2 izkina beraien artean itxatxi beharko ditugu. Eta beste ertzean egurrezko makila bana itxatxiko dugu. Orain bai, haize maila prest izango duzuen. Eta horrela 5 minutu egon ostean... Bai. Txan! Polita! Inoiz ikusi dudan haize maile politena da. Eta oso erabilgarria! Lehen eskaria bete dugu. Beraz, marratu dezakegu Jean-Pierren kuadernotik. Otso ondo! Eta orain zer izango da beteko duzun urrengoan? Taloak egiten ikastera joatea edo hanbotoko mari ezagutzea? Ui! Taloak egiten ikastera eramango dut. Hanbotoko mari ezagutzeko doi asko egin behar ditutela. Ba, hobeto, bai. Ai, Lotz, ate magikoa, goazen! Bai, goazen! Iepa! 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 Iepa!